Bueno, atorzerrendatzean nire ustez hemendik urte pila bat eta, jendiantzat impensabiliak izango jan gauz. Tipo gaur egun badakiula makillajea erabiltze zuela ez dakize toksikokin da pentsatze dugula. Noraltzuen hori erabili behaien azalian, toksikoa zan, ez? Ba iguala, baina gaur egungo gauzekin. Urna, hasiko naiz, lehenengo gauza, tanpoiak. Niko behintzutan hau, etorkizun baten pentsauko gola, benetan hau erabiltze zuen reglasekin nian, nila gaur egun flipa gutet, beste herrialde batzutan, erabiltzetu da tanpoiak, aplikadore gabe, tipo, direktamente tanpoia sartze guela, pues imagino etorkizun baten, izestikuala, beta eta a saber zuze, zoitxarrak reglan gauzak ez diasko ikertzen, baina, eta esango gola, benetan hau erabiltze zuen, eske tope. Bigarna da, zigarruan kolillago, txustagolo, como se llame, lurrea gota. Ni honek kriston amurua eta kriston nazka eman. Jendia daka supernormalizauta, zigarroa bukatze eta lurrea botatzet. Ni geizte naiz, lanekuekin erretzea dake onduan zakarrontzia talare lurrea botatzea. Eta lehenguan bateko nartuzun, egon zala epoka bat, balkoitik botatzen zitula, eta patioa dakan jendeak ejauentzan orduan ja utzi entzula horitiai. Bukau zigarroa eta balkoitik bota, eta ikuste gaudera gaur egun puntu baten, jendia normalian ez ditun, behintzat, nire inguruko jendeak ez du datzen patata poltsa bat talurrea bota, talurrean laga. Aioko momentuan nire ustez, zigarroakin iguala izangoan, eta matematiko horite badu izangoa, baina zeizea, ze guarro, sabes, ze cerdo, hori egiten. Urrengoa da, bertako eta sasoiko elikagaiak ez jat. Gaur egun oso normalizatu dakau, jutezea supermerkaura, edo zen janai dakazu, hemen iteian elikagaiak saltzeia, baina hemen jateianak beste leku baten erosi dira. Baina pentsatzen ez bazate oso rarua da, en vez de aprovechau igual guain, neguan sartuko gara, mandarin eta naranja jateko, nik tomatiana eturte guztian, orduan egunei supermerkaura ekarri diatela tomate hori ez dakit nondik, ez dakitze prozesu raro pasatak edo, no sé cuantos, en vez de esan, epoka hontan ez dago tomatia, beste zoze jangoet, ingoetut ez daki zenbat mila gauza, nik tomatia eukitzeko. Ez oso raro eretzen zait, eta nik uste igual egunen baten, utziko jaula horitia, ez dakito pentsauko gara, benetan hori ite zuen, en vez de beste janai goxuak dazkasunak beste sasoietan. Eta azkena da buzian zinturoia ez jartzia. Nire gurasoak kontatzea jaten behai gaztiagoak zianian, etzara derrigorra kotxean zinturoia erabiltzia, kotxe batzuk etzekela ez da zinturoia, segurtasun ugala jartzeko etzekela, flipau itet. Eta gaur egun fijatzen bazate, autobus askok badakate zinturoia jartzeko. Badakate, eta ni askotan juten naiz Madrietik sumera, sumetik Madria, autobusian, da txoferrak esateu, gogoratu, derriorra dala, segurtasun ugala, ez dakitze bakitze, baina gero, ia inork ez du jartzen. Terutzeit, etorkizunean, horrekin hori jendeak flipau duen gaula, en plan, jendeak etzun erabiltzen zinturoia autobusian, da frenatu bat baldimaz egon da, estripua bat baldimaz ekin, ze zinturo gabe jotezian. Nik uste, jendeak etorkizun baten honekin bai 100% flipau duen godula. Ez dakit, zuei bat emat gehiago kurritze bat zaizue, jarri iruzkinetan, baina nire ustez, lau hauek, tanpoiak, zigarruan kolillana, bertako eta sasoiko elikagaiak ez jatia, eta autobusean segurtasun ugala ez jartzea, nire ustez, oiek etorkizun batean izango gauza batzuk, jendeak, tope flipauko una.